Gaur martxoak 11, hitz egin nahi dugu buruz liburu bat zein atera genuen orain dela 2 urte eta erdi, bere izena da Euskara orain, eraginkortasuna helburu. Bertan bi kultura pertsonek parte hartzen dute, Xabier Amurizak eta Inigo Lamarkak. Eta gero beste bi hizkuntzalari, Aita Olio Txinatarrak eta Jesus Rubio, matematika, estadistika eta ekonomiako irakaslea eta hizkuntzalaria ere bai. Eta, Jesusek azaldu nahi digu gaurkoan bere liburuaren parte garrantzitsu bat. Egunon, Jesus? Eskerrik asko, Mikel, placer bat, placer handi bat. A ber, horre liburuan agertzen da eredu teoriko bat. Eta batzutan eredu teoriko bat zer den harrapatzia ez da izaten oso erraza. Orduan, zatuko gara eta saltzen momentu batean, 4 minututan zer den eredu teoriko bat, bidez, adibidez. Begira, ikusazu hau adibidez terreno bada, hau luzeil bada, eta dauka honek oso forma irregularra, zuk nahi duzu kalkulatu, honen azalera, honen area, eta zer duzu, jo, ezelako programa daukadan, zeren ez dakit nola egin, hartu zenezak edo hartu zeinke olako plantilla bat, eta pasatu behin da berri eta kontatu zenbat alditan jartzen duzun, oso gezer oso esango litzake. Orduan esaten duzu, egingo dut beste gauza bat, egingo dut ariketa bat, egingo dut abstrakzio bat. Abstraituko dut hemendik forma. Hartuko dut, abstraitu da, hortik hartzea, hortik ateatzea, hartuko diot forma, bidez edo eginez, eredu teoriko bat, ez? Eta esatu duzu, hau gutxi gora bera, honen itxura, honen forma da, nik ikusten dut hemen, esango zenuke, esango genuke, ez? Triangelu moduko bat, ez? Ez da perfektua, hemen oso imperfektua zen, baina hau perfektua, erabat perfektua da, ez? Gauza matematikoak dira perfektua. Realitatea ez da perfektua, baina gauza matematikoak dira perfektuak eta oso manejagarriak, ez? Horren esan, pentsatu alduzu, eizu begira. Honekin, ariketak ginen ditut, adibidez, begira. Ere badut hemen marra bat horrelakoa, beste marra bat horrelakoa, justuki, hola triangelua barruan dauela, ez? Lortzen dut beste rektangulu bat, ez? Beste irudi bat, nun, justuki, rektanguluaren erdi hau, zati hau, ez? Da berdin bere azalera, da berdin-berdinan nola zati hau. Eta beste zati hau, da berdin-berdinan nola zati hau. Orduan, zer gertatzen da, rektanguluaren area kalkulatzen baldin badut, trianguluaren izango litzakela horren erdia, ez? Orduan, hau neurtu ezkero eta dizen baldin badiot A, eta hau altuera, hau berdin da, ez? Ditu B, eta orduan, izango genuke, triangeluaren zera. Azalera. Azalera kalkulatzeko formula bat, ez? Triangeluaren azalera kalkulatzeko, T handia izango litzak berdin A bider B zati B. Hau da, emaitza matematiko bat, emaitza teoriko bat, emaitza ideal bat, emaitza ez errealidadekoa baizik eta, bai errealidadekoa zentzu batean, baina ez da ideala, ideien munduan dago, ez? Eta asuntua da, hau emaitza, aplikatu aldula benetako realidade imperfektuan, baldin realidade hori kabitzen bada neurri batean ego, ez? Kabitzen bada, neurrian on, ez? Kabitzen dan, hori realidade kabitzen dan, eredu teorikoa. Zematea gehiago urbildu auki hau, orduan eta hobeto aplikatu halko da, hau emaitza teorikoa, realidade hau. Eta orduan, hemen eginez, hemen egin duan bezala, aplikatuz formula hau, baina ja, realidadean, atako zerbait zinezan guztiz perfektua, baina gutxi gora berakua, ze, neko itxura triangulora doka, neurtzen baldin badut hemendik honako distantzia, A, eta neurtzen baldin badut hemendik honako distantzia, B, ez? Aplikatuz formula bateako zerbait oso urbilekoa respektu hemengo area. Eta hemen daukagu aplikazio geometriko bat, on eredu matematiko, geometriko bat. Baina baita egin daitezke aplikazioak, linguistikoak, ekonomikoak, edo zein arean, fizikoak, edo kimikoak. Orduan, beste hon batean nahi baldin baduzu, pixkat zaitu gara saltzen, nolakoa da, edo zertan datzan, hori liburuan dauen oso ondo. liburu. Primeran, oso ondo azaldu.